12 ordu, zenbat ordu? Zenbat orduz 610 kilometro errepidean Luis ikusteko? 260 kilometro voltio ikusteko? 680 kilometro odei ikusteko? 500 kilometro popi ikusteko? 684 kilometro unai ikusteko? 900 kilometro oian ikusteko? Beste 900 kilometro Juankutx ikusteko? 450 kilometro balda ikusteko? Eta 3000 kilometro Mexikon dagoen Hilario ikusteko. Bueno, nik uste ja badala garaile dispersioa bateko irten bideat, ez? Nik uste ja kondena irruti bete o etxe ondoen bete, azkenen kondena dela, baina modu gontan, nik uste kondenatzen dela familie, ez? Familie eta lagunez, eta enberko bine bidaiek efateko bisitezia oso ondile die, eta nik uste ja dela garaile hori dena normalizatzeko, eta ekartzeko aldan eta gertuna, eta joteko alde ostatik gesto polipe familiakin, eta nik uste ez dakala ezankan. Kaixo, hemen etorri gara hori dispertsioa salatzeko, laguntza emateko, ja bazen garaia hori dispertsioarekin bukatzeko, eta etorri gara erronka hori laguntzera eta salatzera.
Altxorren mapa besapean, etxea utzi ta ondinen, abestien serka abiatu ninduzun, izuen gordelekuetan barrena. Denborak bidea horturik etxera, itzuli ninduzunean. Berria zizu, ateko zura, berria zura eta zarraia ere. Sukarri urdina retxipia, eta oian beltzetako xokotan usteltzen diren sosoabiak solik bizkizun bidaian eride. Denborak bidea horturik etxera, itzuli ninduzunean. Berria zizu, ateko zura, berria. Beno, lehenik dispertsioaren kontra nago hori badakigu danok. Euskal Herrian pairatzen dugun egoera jasanezina honen eraginagatik daukagun familien egoerak azkenean guztiok jasatzen dugu, azkenean tokatzen zaizu herrian bertan lagunak, bizilagunak eta jasanezina da, dispertsio nazkagarri hau. Eta ona animatu egin naiz, aritz ezagutzen dut hain dela ja denbora dexente, eta mendian ibiltzea bikaina da, asko gustatzen zait, da olako erronka antolatzen dienean, beti hor egon bergea. Eta hori, eskerrik asko zuei da olako mobidak antolatzeagatik. Zura eta zarraia ere. Altxorren mapa esapean, etxea utzi da ondinen, abestien serka abiatu ninduzu, izuen gordelekuetan barrena. Denborak bidea horturik etxera, itzuli ninduzunean. Berria zizu. Bueno, nik uste dut danok emango egula iritzi bera, baina dispertsio azkenean da preso dauden Euskal Herritarrei eta haien familiei jartzen zaien zigor gehigarri bat, azkenean astero egin behar dituzte milaka kilometro euren senideak bisitatzeko, orduan horren aurka ez da ona, nik uste dut ez dela berez giza eskubideen alde daun pertsona bat, orduan gaur hemen gaude, gaina mendizalea gea, orduan Euskal presoak Euskal Herriratzean alde gure oihua mendian botatzeko beste inunez bada lekurik onena da guretzat. Niretzako dispertsioa espetxe politika krudel bat da, ez bakarrik presoari, baizik eta senitarteko eta lagun guztientzako, eta
presoentzako ere, beren etxetikan gertutasun hori urruntzeko dagoen espetxe politika krudel bat da, ez? Horrek, gertutasun hori urruntzeaz gain, galera ekonomiko handia, ez? Ahalegin handia ere, batez ere, bidai luzeak egin asteburuetan eta diruaz gain, oso nekagarria da, ez? Orduan, horren aurkako beste, salatzeko modu bat, ez? Aritzek izan duen iniziatiba hau, ez? Egunon, eta dispertsioaren kontra gauden momentutik, erronka hontan, ekimen hontan parte hartzea erabaki dugu, horren kontra beste bultzada txiki bat emateko. Nik uste dut egun politia dela, etortzeko nutze, txarriko jendea nutze etortzen da. Eta nik uste dut egun bete debei dispersioaren kontra ona dela, etortzea nutze, denok txarriko jendea eta Euskal Herriko jendeai pixkat apoiatzeko, ez? Ni dispertsioa beti izugarri gaizki ikuste dut izan dela urteak eta urteak modu bat estatua zigortzeko presoak eta familiarrak. Beti gaizki egon bada, gaur egun ez dauka izenik, mendeku hutsa da, gaurko egoerarekin ez dagoela bat, eta orduan bizitza osoa egon naiz dispertsioen kontra eta parte hartzen ekimen guztietan, eta hau niretzako izugarri polita eta gogotsuekin etorri naiz, eta oso argi neukan esan zidatenean etorriko nintzela.
Bueno, dispertsioari buruz esan, gauz bat da, dispertsioa ez dauke esankaik ez buru. Nahiko zigorra da gartzelan egotea eta gero dispertsioa bada, aparte, ez dakit beste zigor bada, bai familian, bai presoen familiarekiko, bai presoekiko, zatik askotan bidaia diela eta istripuak egoten die, eta bueno, nire ustez da, ez dakit, mendekuan oinarritutako politika bat eta ez dauke gaur egun esankaik ez buru. Dispertsioen kontra nolako, ez? Erronkau politia irutxoakit eta horrengatik parte hartzi erabakidez. Presoek eskubideak abiebe etxetik gertu joteko eta erabat injustu edanez, hemen gaude, borrokaik. Dispersioan kontu hau ez dut uste dani persona batena bakarrik, gizarte guztina dela, eta orduan danoi afektatzen digun egin hortan, geure aletxoa jartzeko asmoekin ontatxe etorri gara. Eta erronkan parte hartzen dena, lagunei dien lasterketatan eta gurekin ibiltzen dena, beste arrazoi bat gehiago. Zeurin beste bi Itzurrin bat hauren zen Besteak azetzen Erdi usteltzen Azazkal bat zorian Korpoa segobian Beraun bat martutenen Tadirikak tegoren Aina parte Eta nordaki noiz arte Anatomian dispersatu bat Esperantzaren mapa bezala Dolez gaitezen elkarren gana Izan gaitezen bat Anatomian dispersatu bat Esperantzaren mapa bezala elkarren gana izan gaitezen bat Perpinanen zortziagin Okainan bekainak berriz Estamuts bat eta azken botila Gora Sevilla Zenbat gorputzati Zenbat zati Hautsi dauden erreran Zenbat lesnesen Zenbat zueran Zatoz nere bihotzau Batu ez durrak eta oazenean Anatomian dispersatu bat
gaitezen elkarren gana, izan gaitezen bat. Soto del Real, Sevilla, Fleury, Alicante, París, San Mazzauri, Navalcarnero, Alcalá, Puerto San Mazzauri, Lyon, San Mazzauri, izan gaitezen, izan gaitezen, izan gaitezen, izan gaitezen, izan gaitezen, anatomia dispersatu bat, esperantzaren mapa bezala, dolez gaitezen elkarren gana, izan gaitezen bat. Anatomia dispersatu bat, esperantzaren mapa bezala, dolez gaitezen elkarren gana, izan gaitezen bat. Gaurko konpromiso horiek balio dezaten jende gehiagorengana iristeko, indarrak aktibatzeko, sortzeko, egiteko, erronka gehiago egin eta irabazteko. Erronka asko dauzkagu aurretik, premiazkoa bat, dispertsio politikarekin bukatzea, orain Euskal Herrira, eta aldi berean premiazkoa ere bestea, euskal preso eta ieslariak etxean, konponbidea eta bakea. Eskerrik asko guztioi eta hurrengo erronkan izanen gara.
Perpinanen zortziagin Okainan bekainak barri